Bueno, Araia, hemen ikuste dituzu, ezta? Koloretakuak daudela. Aber, erakutsi, eskutsuan zer dazkazu? Badadua bat hori zemakiduna eta beste bat koloretako bat. Bale. Eta ze ustezu gainin beharko zula dadoikin, aber? Bota eta gero etokatzen zaten hartu. Oso ondo, ekin. Ekin, venga! Venga. Aber, Bat eta rosa! tordun ze hartu beharko zu. Rosa eta bat. Oso ondo, venga, berriro bota. Bat eta urdina. Ze urdin? Iuna. Bale, oso ondo. Berriro. Berriro bota. Aber, orain zer? Hiru eta rosa. Berriro rosa, eta ze zenbaki? Hiru. Aber, zein behazu ordun? Hiru hartu. Aber, erakutsi, hiru hartu, berago erakutsi. Hiru hartu dituzu, oso ondo. Bale. Venga, Berriz. berriro botako zu? Bai. Venga, ba. Bost eta urdina dira. Venga. Bat, bi, hiru, eta lau, eta bost. Danak hartze dituzu? Ez hemen duz. Bost, Bost esan duzu? lau hartu dit. Utzi horra aparte nahi bazu, Erretxe utziko. Hortxe utziko dituzu? Igual hauek onago ekarriko diteu. Ion. Zer hartu itxut? Bost. Zuki kontatu. Bat, bi, hiru, lau, bost. Bost agertu zaizu zenbakia? Bai. Vale. Berriro botako zu? Bai. Aber, venga. Hala. Berdea eta bat. Venga, ekin. Oso ondo. Berriro. Berriro? Venga, Urdina argia eta bi. Ez dago. Batu beharko beste kolore bat. Berriro bota beharko zu orduan. Bai. Urdin iluna eta bat. Din iluna eta bat. Vale. Oso ondo. Berriro bota. Berriro? Sei eta rosa. Bat, bi, hiru, menos hiru ez. Lau, bost eta sei. Vale. Jarriko bete hemen. Berriro. Azkena, vale? Vale. Venga. Ez beste bi. Ez dana bukatu. Ez, beste bat inbar deu. Gero beste zerbait inbar dezuta, venga. Bi eta rosa. Ai, balalei. Venga, azkena utziko izut? Bai. Naizu azkena? Venga, azkena, Bi eta berdea. Venga, Ai. Vale. Oain hilara luze hoi osatuta. A ber. Zenbat arroxa dazkazu? Jotauket. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, hamaika eta hamabi. Zenbat? Hamabi. 12 arroxa. Ai ba. Eta berdeak? Bat, bi, hiru. 3. Eta urdinak? Bat, bi, hiru, lau, bost. Eta urdin iluna, bat, bi. Oso ondo. Rosa gehien. Rosa gehien. Eta gutxien? Gutxien, urdina. Baina ze urdin. Ze... Iluna. Vale, oso ondo. Tartana bau. Bueno, Araia, hemen indezu hileara undi bat. Da guain, paperian nola esango genuken, hemen zer dakazun. Rosa. Rosa margotuko zu? Bai. Margotu rosa. Eta ze jarriko zu? Hamabi. Eta ze 12? Zeba hamabi daudela. Oso ondo. Vale. Hamabi. Da guain zein gozu, Orain. Urdina. Iluna. Urdin iluna? Bai. Vale. Eta daude bi.
Bi, oso ondo. Ai, Lasai. hiru. Berdea. Berdea. Eta daude hiru. Eta orduan idatziko zu? Hiru. 3, oso ondo. Gero idatziko urdin argia. Urdin argia. Eta zenba daude? Lau ez? Oi, txikia indezui, Berdin du. Hor sartze zaizu 4? Dos, Ah. bi, hiru, lau, bost. Ah, 5, ui, eskerra kontatuzun. 5, oso ondo, erakutsiko zu nola indezun? Hementxe. Bukatu dut. Bai, oso ondo.